gatoz nire, egunon, azteko, eta nire burua aurkeztuko dut, ezagutzen ez diazuten entzat, ni gehitu LGTBI elkarteko kidea naiz, eta gehituko kide bezala, Bizipozako batzorde eragilea nago, Bizipozako lehendakari bezala. Orduan, lehenik eta bain, ongi etorria eta pixkat aurkezpena egingo dizuet. Aipatu bi gauzatxo aipatuko nahi nituzke edo azpimarra egin. Batetik, uste dut, lehenengo aldia da, esango nuke lehenengo aldia dela Euskal Herri osoko gizartegintzan aurre begira dauden beharren inguruan hausnarketa bat egiten dela eta mai inguru bat edo planteamendu bat, horrelako planteamendu bat egiten dela eta horrelako gauza bat zerbait berria da, nobedade bada eta oso politia da eta zentzu horretan esan beharra dago gauza erakargarria dela horrelako ekimen batean parte hartzea. Bestetik azpimarratu nahiko nukena da, azpimarratu baino gehiago, eskertzak eman nahiko nizkoke ikasiri beraiek askotan egon dialako eta egoten dialako jardunaldi hauek atzean antolakuntzan eta azken urtetan bereziki Jose Mari horrek nahi dut, aurten ez dago jardunaldi hauetan gure artean, baina, eskerrik asko Jose Mari, zugabe ez ginatelako hemen egongo, laugarren jardunaldi hauetan, eta, pixka bat, horretarazi nahi dute baita, hauek direla Bizipozak egiten dituen laugarren jardunaldiak, elkarte begira. Lehenengo urtea izan zen 2017an, egin zen elkarren arteko ezagutzen arteko jardunaldi bat. 2018an Bizipozako elkarteak eta komunikabideak elkarlanean egin zen, eta 2019an barne komunikazioa, parte hartzea eta zaintza elkarten funtzionamendu izeneko jardunaldiak egin ziren. Eta 2020ra iritsi gara eta horren eskubideak josiz bete eta elkarrekin Bizipozaz nola ez. Eta horrela jardunaldi hauetara iritsita, espero dut esperientzia ona izatea eta ondo pasatzea eta baliogarriak izatea beraz. Hitza itzultzen dizuet. Egun on denoi, ni Leire Elize Belokin naiz, Bizipoz elkarteko koordinatzailea, eta lantalde osoaren izenean eskerrik asko eta ongi etorri denoi. Gaur online baldin bada ere, Bizipozako komunitate osoa gaudelako elkartuta. Eta eskerrik asko handi bat Peio zuri, Peio Manterolai, bera da ikerketa lan izugarria egin dezuna, beti irribarre batekin, beti arduratsu, gogotsu eta prestutasun handiarekin, beraz zorionak egiten, benetan. Eta eskerrik asko ere elkartei, bai egunerokoan egiten dezuten lanagatikan, eta baita ere jardunaldi honetarako, ikerketa honetarako Peiorekin batea egin dezuten lan guztiagatikan. Gaurko jardunaldiak Peiok emango dio hasiera, egindako ikerketa lanaren ondorioen aurkezpenarekin, jarraian Bizipozako elkarte eta gizarte eragileen hausnarketak partekatuko ditugu, eta ondoren irikiko dugu tarte bat denok aukera izango dezutenak galdera eta erantzunak egiteko. Jardunaldia ixteko beriz, Jose Mari Agirretxe, Katxiporreta eta Bizipozako talde eragileko lagunak hartuko du hitza, konklusioak partekatzeko, eta jardunaldia itxi, Alaia Martin bertsolariak egingo du, beraz, eskerrik asko denoi ere. Eta, jardunaldiari dagokionez, jakinaraztea denoi, grabatu egingo dugula jardunaldi guztia, eta ondoren 2 bideo sortuko ditugula, publiko egingo ditugunak, eta jardunaldia bukatzeakin batea ere denoi parte hartzaile guztioi bialduko dizuegu e-mail bat, non gaurko dokumentazio guztia jasoko dezuten, eta baita galdetegi txiki bat, balorazio konpartitu bat egin dezagun. Beraz, eskertuko dizkizuegu zuen erantzunak ere. Eta, teknikoki ere hori jakinarazi txata, hemen daukazuten txat hori erabiliko dugula guztion komunikazio aurrera emateko, bai? Eta gaurkoan, Ramonek esan bezala, benetan eskerrik asko goxoena eta sentituena ikasiko Jose Mari Auzmendiri. Bera izan da urteetan, gurekin batea gure talde eragileko kidea laguna,
bizipozako jardunalditako motorra ere, urteetan zehar eta urten ere, batera eman genion hasiera jardunaldi hauen antolaketei. Eta, bueno, Jose Maringatikan, beti jaso ditugu irribarrea, energia baikorra, goxotasuna, gertutasuna, maitasuna, jakituria. Eta horrekin batera esan dezakegu, berarekin ikasi dugula ametsen atzetik juten, Alaxe esan ziren Jose Marideak, alabei txikitan egindako olerki batean. Hartu ondarra esku artean, eta badoa atzartetik. Hartzazu ura esku artean, baietz aldegin ertzetik. Baina guk beste esakera bat ikasi dugu etxetik. Hartu amets bat eskutan eta joan zaitez bere atzetik. Eskerrik asko Jose Mari benetan, gaur betzela ez elkarrekin aurrera jarraituko dugu eta ametsen atzetik. Muntxu bat. Eta bueno, jardunaldiarekin hasteko, Peio, prest? Bai, baietz esan beharko. Zurea baita. Eskerrik asko horrenik eta behin Leire aurkezpenagatik. Eta ere bai, eskertu nahiko nizueke pantaila atzen zaudeten guztiek. Bai, berotasun handia igortzen dezue hortikan, hala ez emanarren. Eta hasi nahiko duke eskertzen ere noski parte hartu dezuen elkarte guztiei, galdetegietan eta nahiko lan jarri dizuegu, lantaldea osatu duguna eta benetan eskertzen dira bai Jose Mari Oltmendiri, lehenik eta behin, ez egotea eta golpe gorra izan zen. Baina, hemen gaude eta berean ati egingo du. Eta bai, hemen daukaben Leire Elizegi, Jose Mari Agirretxe, Mikel eta Anabel, beti horre gontzeatela laguntzeko eta noski Jose nire tutorea. Hasi nahiko dute esaten pixkat nola zizan ikerketa, nik usten dut garrantzitsua dela. Nire lehenengo hartu eman eukindun bai Leirekin, bai Jose Mari Oltmendirekin, eta lehenengo premisa bat jarri ziaten, lehenengo abia puntu bat kasik esateko. Eta hola zen, bizipozako elkarteak sortzen dira eskubide batzuk urratuta dauzkatelako edo premia batzuk kasegabe dituztelako. Eta horrek eman dio pixkat bidea ireki du, eta bidea irekitze horrek eraman ikerketa nahiko igual soziala edo izatea. Eta, hor bai daola nahiko gizartearekin lotuta dagoela, elkartea behaiek gauden bezala. Behin hori esan da, ikerketa hasteko modu ikerketaren egitura pixka bat hasiko nahi izaten bizipozan zergatik da nahi garrantzitsua. Gero, zein dan gizartean eta bizipozan bertan ditugun aukerak, eta azkenik hezkuntzarekin eta pixka bat ikasirekin bizipozak daukan lotura horrengatik ikasirien hezkuntza proposamenarekin lotura pixka bat ingo dugu, nola hobetu dezakegun gizarte hau ikusteko. Ez dago modu ikasteko bizipozak, zaletik esan da, bere burua nola definitzen du esatea, eta da elkarte bat, zeinan lantzen diren gai bereziak dituzten zenetan batzen diren elkarteak zeinak aurren gai bereziak lantzen dituzten. Berezi etiketa horretatik abiatzen geha. Azken finen berezi nondi dago. Deno geha bereziak, deno azkagu premia batzuk, eta gure ustez berezi izatera eramaten ditutna pertsona jakin batzuk dira, premia horiek aseak ez egotea. Hortik abiatuta, esan dezakegu alor publikoak edo eremu publikoak, bai administrazioek, instituzioek, izugarrizko garrantzia hartzen dutela elkartentzat, ez? Hala adierazi ziguten galdetegietan eta teoriak eta zenbakiek hala dioten. Bai, finantzaketan, baliabideetan. Azken finean, pertsona denok behar ditugu baliabide batzuk, baina hauek asegabe ukitzak bilakatzen ditu elkarte horietan. Eta finantziazioa behar dute batzuk, beste batzuek baliabide personalak, materialak,
eta halakoak ongizatea eskuratzeko. Ongizateaz hitz egiten dugu ongizatea oraingoa, pixka bat edo nizkagoa dena edo pixka bat gozamenarekin lotuagoa, baina aurrera begirakoaz ere hitz egin behar dugu, ez? Persona horrek du bizi proiektu bat eratzeko, bai guraso bai aurrek, bizi proiektu bat eratzeko eta etorkizun bat ziurtatzeko aukera beharko luke, baina aurra hauei eta guraso hauei pixkatera gozten zaiela, esan daiteke baliabide batzuk ez ziurtatzen. Bueno, noski, jendarteak ere, elkarteek hala adierazten dutenez, ikaragarrizko garantzia du ongizatean, aurra hauen ongizatean, baina esan behar da, eragile publikoek ikaragarrizko garantzia dutela jendartean ere bai. Zergatik, informazioa jotzen da garrantzitsu gisa, horregatik elkarte hauek edo jardunaldi honetan egiten gabitzan sozializazio ekintza hau, formazioa, prestakuntza, izan daiteke bai hezkuntzarena edo profesionalen prestakuntza, eta horretan dauzkaten baliabideak instituzio publikoek geragarriak dira. Alde batetik hezkuntza daukate eta beste batetik hedabideak dituzte. Eta gero, esan beharra dago elkarte hauetako asko senitartekoekin, familiarekin egiten dutela lan. Horrek ere ikaragarrizko garrantzia dute, baina era berean instituzioek eta administrazioak eskainitako premia dituzte. Finanziazioak ikaragarrizko laguntza eman diezaioke familia bati. Baliabide batzuek ekarrezaketenak. Osasunean, osasun psikologikoan batez ere aipatzen dute elkarte, beharrezkoa da familia bat ondo egotea, bere aurra ondo egoteko. Eta baita familiaren noski, eta azkenik informazioa, ez? Persona oro behar dugu informazioa alboko personetaz, eta gure aurrak edo gure albokoak berezitasun jakin batzuk baditu eta baliabideak, ohikoak ez diren baliabide horiek behar baditu, informazioa eskaini beharra ikusten da. Eta hala, esan daiteke bizipozak izugarrizko garantzia duela horretan, ez? Baina oraindik eta behin esan behar da baliabide horiek ez eskaintzeak edo ez eskura eramateak nolabait esan dezakela eskubide horiek urratu egiten direla. Zergatik, eskubide horiek alde batetik urratzen dira instituzio publikoetatik, ez dielako beraiek firmatzen dituztelako paktuak, beraiek direlako eskubide horiek ziurtatu behar dituztenak, eta ez ziurtatze horrek bai eragiten duela elkarte hauen eskubideetan, beti ongizatearekin daukan zerikusi horretan, ez? Hori ez dut nik esaten, Nazio Batuen elkarteak esaten du, urtero bidaltzen da, urtero ez, periodo batero bidaltzen da dira informeak behaketanak Nazio Batuen elkartenak estatuetara, eta Euskal Herriko lurraldea hartzen duten bi estatuetan bai dagoela dekretu batean baino gehiagotan, bai daude da errekomendazioa. Baina ikerketa honetan ikusi izan da, elkarte batzuk bai direla, beraiek behatzen ez dituzten, edo beraiek hautematen ez dituzten premia eskubide horiek ikusteko. Eta eremu publikoa badauka nahiko zereinik pertsonen ongizatean, baino kontuan izan behar dugu eskubideak denon egin beharra direla, ez? Eskubide jartzen dituzue, eskubidez aparte egin behar batzuk beste pertsonekiko. Eta esan beharra dago gaur egungo gizarteak bultzatu eta erabat kasi individualista eskubideak urratzera ematen ditugula, zen bakoitzak bere eskubideak begiratzen ditu eta bere askatasuna begiratzen du eta gainontzeko ez diogu kasi erreparatzen. Baina egia esan behar da, bai konstituzioetan, bai dekretu universaletan
eskubideen hierarkia bat ematen dela, askotan entzun dugu derechos fundamentales horietakoak, eta hor, derechos fundamentales edo oinarrizko eskubide horietan, sartzen direnak dira gehien bat libertateetan oinarrituta dira. Beste plano batean daude guk lantzen ditugun edo bizipozak lantzen dituen eskubide sozial, ekonomiko eta kulturalak. Eta horregatik, eta garrantzitsua sentsibilizazio prozesuak ematea, bizipozako elkarten. Zergatik da orain bizipoza ongizate sistema bati eusteko garrantzitsua justuki Euskal Herrian. Baina, beraiek direlako aurrei eskubide horiek bermatzen dizkienak, eta beraiek onartzen dute, onartzea den zaiakin dauzkaten erronka guztiekin, baliabideak lortuta eta hobekuntzak eman dituztela personen bizi kalitatean. Baina, azpimarratu behar da baliabideen garrantzia. Askok lorpenak baliabideekin lotzen dituzte, eta baliabide horiek emateak edo instituzio publikoak edo norrek errazteak izan personalak, izan materialak, ikaragarrizko salto kualitatiboak suposa dezakela elkarte batentzat. Eta, bueno, orduan esan dezakegu publikoa dela importantea. Bizipozarentzat, baina bizipoza publikoarentzat, ze beraiek asetzen ez dituzten beharrak, asetzen dituzten. Baina jendartearentzat, niretzat, hor atzean zaudeten guztientzat, bizipozak ikaragarrizko garrantzia hartzen du. Ze beraien, azken finen, hor, beraiek asetzen dituzten premiek, kentzen dien eginkizuna, estatuei, ongizate estatuak gainontzeko ematen dizkigu, gainontzeko ematen digu, hola, nahiko azaletik esan da jakina. Hori gehiago dago, bai lotuta da. Diru sarrerekin, bakoitzak apostatzen dugunekin eta hainbat alderdirekin. Gero, bai bizipozako kide bat lehirik kasu honetan elkarrizketatzen dugunean, hortik anzaldu egin da. Zen garrantzitsua den inklusioa, bere leloa da munduak guztiontzat izan beharko luke. Baina egia da, inklusioa lortzeko nahiko zailtasun dezente aurkitzen dituztela elkarte hauek. Asko dira hitzak, bai aurrera pausoak eman ditugu inklusiora bidean, bai gizarte inklusiora bidean, bai eskola inklusiora bidean, baina asko daukagu egiteko. Edo bazeuden hitz batzuk inklusioaz asko hitz egiten da, baina praktikan gutxi jartzen da, ez? Bai zentratzen da, nola lortu inklusioa azaltzen saiatzen zianen elkarteak beraien galdetegietan, bai lotzen zala gehiago eskubideena ez bezala, instituzioekin gehiago lotzen zela, bai lotzen zala gehiago jendartearekin eta harremanekin, ez? Horregatik, zala hain garrantzitsua informatzea eta informazioa jarraitu behar dutela, zergatik, oztopo handienetan, edo ikusten zituzten oztopo handienetan zeudelako beti ikusten ditugun, beti sumatzen ditugun aurre iritzi horiek, klitxeak askotan, oso zaila izaten da persona bat ezagutu gabe, bere osotasunean ezagutu gabe, berarekin harremanetan jartzea eta interakzioan jartzea, interakzioak eta harremanak inklusiorako diren garrantzitsuarekin. Eta bestalde esan behar da, inklusioa berez, harremanek ardatz importantea osatzen dutela inklusioarekiko, baina beste bi ardatz ditugu. Lehen aipatu ditugun eskubideak eta baita etorkizunerako edo lanbide bat, gizartean parte hartzea aktiboa izatea. Eta hor lehirek bai klabe bat ematen zian elkarrizketan, o klabe bat esatzen inklusioa benetan lortuko dugu denok eskubide berdinak edukitzen eta
nolabait aukera berdintasuna edukitzea. Eske, eta egia da, azkenen instituzioek ere hortan zeregina daukate, norbanakoei eta personei baliabideak eskaintzen, eskubide horiek erdiesteko, eskubide horiek aseak izan daitezen, eta horrek nolabait lubatia bat, edo legoken hor dagoen eskubide arrakala bat estutuko luke eta persona gerturatuko dituzke, eta azken finean harremanak erraztuko lirateke. Harremanak errazte horrek ere persona lanbidera, eskola, inklusiora gerturatuko luke, eta gizarte eta eskola inklusioa ematen duena, baina errezagoa izango litzake ez. Azken finean eskubide daukaten ardatza, transzenetara horti, jalartu naldi izin. Eta azken finean denontzako aukera berdintasuna izango litzake gure ustetan inklusioa. Baina oso garrantzitsua da hortarako kohesio sozial bat, talde kohesio bat sortzea. Azten geha elkartetatik, zuegia nahiko esperientzia daukat, zuek esaten duten elkartei hain nahi zuzentzen. Esperientzia handi daukate haue kohesio soziala, baina batez ere talde kohesioa lortzen. Konturatzen babera, elkarte bakoitzaia komunitate bat da, baina egiten dituzten ekintzak, gaur hemen egiten ari gehan ekintzak, komunitate bat, beste komunitate zabalago bat sortzeko da, nolabaiteko kolektibo bat sortzeko da, gai baten inguruan. Eta hori garrantzitsua da. Eta kohesioa zertarako, aurretik aipatu den inklusioa, eta elkartea asko helburutako bat daukaten normalizazio hori ez, normalizazio kakotxe artean. Normatik datorrela. Hori lortzeko. Azken finean, saiatzen diana elkartea dira kapital sozial bat eratzen beren baitan, helburu batzuen baitan, talde iraunkor bat sortzen, helburu horiei aurre egiteko, eta harreman afektiboak izateko, hartu emanak. Azken finean, talde identitate bat sortzen da, non denok batuak gauden, eta garrantzitsua dena da elkarrekikotasuna. Batak bestearen beharra, elkarmenpekotasuna, eta kooperazioa eta kolaborazioa sustatzeko ezinbestekoa diana. Hor, elkarteak diren heinean araututa daude, eta arauek hori ere baldintzatzen dute ez. Akzioa edo ekintza nola egin. Akzio eta ekintza horiek dira, azkenean memoria kolektibo bat osatzera eramaten dutenak, nik uste leireri edo hemen bizipozan dagoen beste dozeini galdetzen badiot, hemendik 10 urtetara jardunaldi guztiak gogoratuko dela. Eta memoria kolektibo horrek sortzen du azken talde identitate bat, ez? Denok batu gintuzten akzioak, ekintzak, editateak zein izan ziren, zergatik egin genuen, eta zertarako egin genuen. Baina, hor daude eragile importante esan dezakeguna dela voluntarioak, ez? Elkarte asko aipatzen dituzte voluntarioek duten garrantzia eta bizipozak berak ere esaten du, bai bere horrian, bai elkarrizketan voluntario sareak duen garrantzia. Eta egia esan, bitartekari oso ona da, edo bitartekari nagusi izan daiteke bai gizartean eta bai talde barruan dagoen hartu eman hortan, ez? Pixka talde identitate hori zabaltzeko. Voluntarioen gaia konplexua da, bai daudela arazoak batzuk, elkarte batzuk edo dauzkate voluntarioak, beste batzuetan izaera intermitente bat edo ikusten da, baina esan behar da hori normala dela, ez gizartea dan aldakorrengatik, bai munduan, bai lehen aipatu den individualismoa denok jaten gaitula azkenen. Eta esan behar da voluntarioak ere beren ongizatea bilatzen dutela, ez, bizipozaren baitan. Individualismo horretatik eta beraiek beren ongizatea bilatzetik ere edo hor dauden voluntarioak. Azkenen individualismo hori kolektibizatzean datza, ez, elkarte hauen. Eta hor hartzen du, kohesio sozialaren baitan hartzen du bizipozak
hainbesteko pisua edo hainbesteko garantzia, hainbeste komunitate, hainbeste talde batzeko gai da, hainbeste izaera heterogeneo eta hainbeste identitate anitz batzeko gai da. Eta zerren baitan, lehen esan duguna ez, helburu batzuk edo behar batzuen baitan, helburu horiek izango litzateke besteak beste eskubideen lorpena edo osasuna askotan, ongizate integrala, eremu ezberdinetan, ideia inklusioaren alde egiten dute elkarte guztiek eta pertsona guztiek, eta gero sozializatzen dituzte eta horri garrantzia handia ematen diote, informatu egiten dute, eta azken finean mundu bat lortzea daukate hori ikusten da kasi galdetegi guztietan, bai elkarrizketan eta baita ekintza sozialeko elkartea aztertzen ditugunean teorian dira. Eta gizarteak eta bai instituzioek eragindako zaintasunak asetzen laguntzen dira. Ikaragarrizko garrantzia dute esaterako bizipozaren inguruan hitz egiten dugunen elkarteak igortzen ziguten mezua zen aniztasunak zein garrantzia zuen, hain anitzak gara, baina gauza berdinak helburu komuna ditugu eta beraien kausan egiten dutenetik guk ere ikas dezakegu. Gero elkar laguntzarako eta prest zeuden kideak ere bat zeuden, elkar laguntzen ziren kideak eta elkarteak bat zeuden bizipozaren baitan. Bakarrik ez egotearena ez, sentimendu afektibo bat elkarte txikientzat batez ere zein garrantzitsua den, ez nago bakarrik pentsatzea. Eta baliabideak eta informaziorako materiala asko eskertzen zioten bai bizipozari. Bizipoza Euskal Herrin bakarra da, gaur egun, lehenik eta behin lurralde batik, 7 probintziak edo 6 bakoitza euskaldun bezala. Beste engua egiteko. Eta, gero egiten genuen konparatiba bat, sarearekin, bai daga pixkan igual, bizipozaren helburuta gehiago edo gutxiago gerturatzen dena, baina elkarte handiak batzen ditu. Ez daukate bizipozak bere identitatean daukan zein hori Euskal Herri oso hartzearena eta Euskal ez dute enbeste bultzatzen. Eta kasi ez dira Euskal Herriko elkartea bakarrik ez. Badaude elkarte internazionalak, hemen situatuko daukan momentu honetan, eta badaude elkarte estatalak. Eta gero zegoen gizalde dela voluntario sareak eratzen lagundu dezaketenak, baina erabat diferentea da eta gauza bizipozak eskaintzen dituela gauzak eremu batean, hizkuntza baten baitan, aniztasun bat edozein erren aurretik jarriz aniztasunaren tratua eta Teresan hori. Eta zer esan behar nuen, hori, desberdina izateak elkarte hauekin ere ez du esan nahi interesagarriak ez direnik bizipoza aurrera emateko edo mundu batean gauza jakin batzutako elkarlanak suertatzen badira, suertatzeko jakina. Eta hortik abiatuta talde kohesioarena aipatu dugu lehen, sakondu dugu bastante. Eta hemen nik uste zen gauza bat zen, edo suposatzen den gauza bat da, noski. Adibidez, voluntarioetara jotzen badeu, elkarte bakoitzeko voluntarioa izan daiteko voluntario bere elkartean, eta bere elkartea bizipozako kide den aldetik, voluntario ere bizipozako kide da. Baina nola lortu pixka bat, elkarte baten bitartez bizipozako kide den hori, izan aurra, izan voluntarioa, izan beste elkarteetako kide izatea edo beste elkartekin hartu eman horiek izatea. Pixka bat esaten genuen zein garrantzizkoa den behaien parte hartzea, elkarteko eragile guztien parte hartzea eta
igual, helburu batzuk zehaztu, elkarte bakoitzean, bizipozara eman, den artean zehaztu helburuak, bizipozara eraman, eta bizipozatik abiapuntua jarri. Bueno, horrek azkenean emango luke, azkena sartu den voluntario, azkena sartu den aurra, aukerak hartzera bizipozaren baitan eta bizipozako helburuetan. Azken finean datza, ez elkarte bateko kide dena beste elkarteko kide izatean, baizik eta norabide berean arraun egitean. Eta horrek sortuko luke azken finean talde sentimendu bat zerekiko, ez? Personalarekiko, taldearekiko. Gero, bueno, azkar noaz, gora azkustu duen. Gero esaten genuen horrek zabaldin behar dula, gizartera zabaldu behar dula eta dauzkagula pilo bat elkarte guk defenditzen ditugun ideia unibertsalak, unibertsalak dira, justizia sozialarekin lotuta daude, eskubideen aitortzarekin, zein dago, inorrez dago, edo ez publikoki batzuk dugu dira, baina eskubideen kontra, nor dago inklusioaren kontra orain. Eta gaina mugimendu asko daude horren alde egiten dutena. Izan euskera, izan feminismoa, pensionisten mugimendua, zein indarra hartu duten eta gauzak aldatzea lortu duten. Izango litzake aukera bat, horretan horiekin bat egitea, eta horiekin bat eginez, gure ideiak ere unibertsalizatzea edo handi bilakatzea, ez? Gure ideiak diskurso baten parte izatea, eta nolabait, gizarte behazezik, instituzioetara ematea, eta instituzioetan ideia hori gabetzea. Hori lortzeko ezinbestekoa da. Bai, noski, utopia jarraitu, inklusioaren utopia jarraitu, baina beharrezkoa da muga lorgarriak jartzea. Hau Freirek esatezun, oain esparru askotan esaten da pedagogia egin behar da. Eta hau pedagogia motoa da, baina pedagogia da aldaketara zuzendutakoa. Beharrezkoa dela kontzientzia bat izatea, eta kontzientziaren kontzientzia, ez, metakontzientzia. Dialogoan hartzen dana, elkarte guztiek dialogoan har dezaketena, baino eta situazio limite edo problema jakin batzuetatik abiatuta. Horiek eta kontzientziaren kontzientzia izango litzake. Bale, jakitea egoera zein den, baina egoera nola aldatu ere formulatzea. Eta hortik abiatuta egitatera zuzentzea. Hori da, azken finean, beharrezkoa da indarrak xautzen ditugun indarrak edo xautzen diren indarrak xautzea bai helburu utopiko batera, baina bai pausu konkretu batera eta eno batera hain indar kolektibo batekin eta dialogoan eratu den formula batekin. Eta hori pentsatzen dugu administrazioetan eragitea beharrezkoa dela. Administrazioetan eragitea funtsezkoa da, ikusi dugunez ikerketa guztian bere biziko garrantzia dutelako instituzioek. Bai dago teknika, gaina elkarte asko adierazten zuten, dialogo zibila, intzidentzia politikoa, baina jakin behar dugu bizikozako kideena, bizikozako partaide guztiena, kategoria politiko bat dela. Personak ez dira, desberdin jaiotzen gara, klaro, anitza jaiotzen gara, baina ez gara, anitza jaiotzen gara, baina ez gara desberdin jaiotzen, ez? Nola baita esatearen ez dakit ulertzen zaidan. Eta desberdin egiten duena persona bat da premia horiek ez daizkiela asetzen. Eta premia horiek ez asetzea kategoria politikoa da. Beraiek elkarteetako kideek ez dute aukeratzen jaiotzen direnetik elkarte bateko parte izango naiz. Elkarte bateko parte izatea beraien ezaugarri biologiko, gaixotasun, kolore eta barrengatik izan daiteke. Eta horregatik da, saiatu behar da izaten, inkluso politikoen programetan egoten, gure iradokizunak edo gure beharrak.
ez da txantxetarako gauza eskubideaz hitz egiten nahi gehanean, ez? Gainera atzo esatezun Estatu Espainiarreko politikari batek eskerrik asko ekintza sozialeko hirugarren sektoreari, ze estatuak, orain arte estatuak egin behar zituen gauzak, zuek egin dituzue, aurrera eraman behar zituzten alderdiak, zuek eraman dituzue. Hortik abiatuta beharrezkoa da hezkuntzaren alderdia aipatzea, hezkuntza baita pertsonak hezitzen dituna. Eta ikaragarrizko garrantzia du, gizartea garrantzia duelako elkarte hauetan. Hezkuntzan ikusi dena zer da, alde batetik, bai oraingo autorek eta bai entzinako autorek, gizarte bat erreproduzitzeko egin da hezkuntza, baina ez gizartean dauden arazoak ebazteko. Eta hori lortu behar dugu eta saiatu behar dugu gizarte solidarioago bat eratzen. Azken finen, behar bereziak edo dituztenak klasetik kanpo egoteak harremanak mugatzen zaizkie, umea eskolara egokitzea behartuta dago eta ez eskola umera. Kasu honetan, adibidez gaixotasunak dituzten aurrekin ikusi da abstentzioa eta handia izaten dela eta ezin dutela egokitu eskolak daraman erritmo horretara batik bat akademikotasunean oinarrituta dagoelako, pertsonak selektibitatera prestatzen dira aurrezkuntzan sartzen direnetik. Eta hori gai importanteak bizikozako gaiak edo gai pertsonala lantzeko aukera kentzen du, gai jakin batzuetan profesionalen prestakuntza ez da errazten, edo hezkuntza profesionalen prestakuntza, ez da errazten instituzioetik eta hezkuntza sistematik, kolektibo jakin batzuen identifikazioa dago, eta bar. Gu proposatzen dugun hemendik handa pixka bat ikasi den hezkuntza proposamenari atxikita eta pixka bat zentzu batean, baina orain dela gutxi Fito Rodríguezek eta Txapartegik atera duten liburu batekin lotuta, hor dagoen hezkuntza proposamendera. Non asko lantzen den Euskaldunen solidaritatea edo historikoak izan da solidaritatea. Kontua beste hezkuntza, gure hezkuntza sistema batek, individualismo batera eramaten gaitula, lehia batera txikitatik eta sortu behar da solidaritatea hezkuntzatik bideratuta, non elkar laguntzeko preste egongo behan eta elkar ezagutzeko preste egongo behan. Eta hor da, klabe batzuk, klabe emango ditut, labur bukatzeko, alde batetik. Eskubideetan oinarritzen den hezkuntza. Sortu behar dira edo lortu behar dira, ezi behar dira eskubide subjektuak. Eskubide subjektuak esan nahi du. Bere eskubideak defendatzen dituen persona eta gainontzekoen eskubideak defendatzeko prest dagoen persona. Pertsona ezberdinak batzen dituen eremu berdinetan eta ahotsa ematen dien hezkuntza denok elkar ezagutzara bideratuta. Gertuko arazoak eta errealak ebazteko gai diren pertsonak ezteko gai dena. Egunerokotasunean edo eta elkarteetan aurkitu daitezken edo zein pertsonak izan ditzazken arazoak ebaztera. Beti lan kolektibotik abiatuta eta komunitate izaera batetik. Komunitate izaera horri helduta beharrezkoa da aurrek txikitatik parte hartzea eskolan hartuko diren eta eskoletan hartuko diren erabakietan. Parte hartzera eta beren hautatzeko eskubideaz disfrutatzeko aukera izan behar dute. Eta gainera, demokrazia erreal baterako eta ezi behar dira. Eta azkenik, zailtasun gehien dituzten pertsonen interesetara egindako eskola kurrikulumak behar dira. Eta hau esaten da, pixka da aipatuta autore batek Konel ustetzala sortzen zuen edo proposatzen zuen pixka
kontrahegemonikoa den kurrikulum bat, zeinak aurre egingo dion, beti jarri zaigu kurrikulum akademiko horri, ez akademikoa dena ez lantzeko, baizik eta gehiago lantzeko, alderdi personala eta izaera personala. Eta, bueno, pixka azken alderdia pixka azkar esan behar, adierazi behar izan denaren, hau izan da guztia, eta ondorengoari ematen diotitzat. Eskerrik asko. Bueno, hasieran esan bezala, ez dut brometan esan lan izugarri egin dezula. Eskerrik asko. Eta denon izenean, eta Bizipozako taldekide guztien, talde osoaren izenean, benetan eskerrik asko, aurrera jarraituko dugu bideo honekin. Esker. Eta, bueno, jardunaldiarekin jarraitzeko ere, hasieran esan bezala, orain Bizipozako elkarte eta gizarte eragileon hausnarketak, Pelloren lana irakurrita eta bakoitzak zuenetikan ere, zuen hausnarketak partekatzeko aukera izango dugu. Orduan, hasteko, gaurkoan gurekin Maialen Zabalgaskoa, 32 elkartetikan bera zen lehenengo hitzartzekoa, baina, badaukigu, egoera oraintxe ez dezutela erreza, prentsan ere ikusi eta irakurri dugu, eta, hemendikan musu handi bat denoi. Eta, jarraitzeko beraz, hitza Amaia Elizondo, Gipuzkoako Kirol Egokituen Federaziokoak hartuko du hitza, eta jarraian, hemen arkaitz daukagu ondoan eta puntukoa, eta elkarte eta gizarte eragile bakoitzari hitza ematen beragongo da, bale? Amaia. Bueno, kaixo, egun hau guztioi, lehenik eta behin Pellori eskerrak eman, horrelako lan bikaina egiteatik, bai Bizipozantzat eta Bizipoza osatzen dugun elkarte guztientzat. Eta, ni Gipuzkoako Kirol Egokituen Federazioko kidea naiz, baita Bizipozako talde eragilekoa. Eta, guk gure esperientziatik, gure helburu nagusia batez ere desgaitasuna duten haurrak kirola egiteko eskubidea bermatzea da. Eta bide horretan, Pellok aipatu dituen gauza asko bezala, bidea batzutan hobea izaten da, beste batzutan arantzaz josita, eta batzuk aipatzen zenuen bezala aurrera pausoak badaude, baina bidea oraindik luzea da, ez? Eta adibidez guk batez ere eskola kirolean ikusten ditugu halako hutsuneak eta hortan gabiltza, ez? Gaurkoan nik hausnarketa honetarako bi ideia aipatu nahiko nituzke. Batez ere, federazioan eta iruditzen zait beste elkarte guztietan bezala, pertsona erdigunean jarri behar dugu, ez? Zuk ondo aipatu duzun bezala, gaur hezkuntzatik hasten bagea selektibitatera begira, ez ditugu haur horien premiak beteko, ez? Guri kirolean berdina gertatzen zaigu, ez? Arau batzu daude, dinamika batzu daude, eta desgaitasuna duten haurrak ez dira bertan egoki sentitzen edo ez daukate tarterik, ez? Eta orduan, nik ustet denon ahalegina dela, ez? Pertsona erdigunean jarri eta berak duen testuingurua ikusita, eduki ditzazkeen hutsuneak ikusita, hortik abiatu eta horren inguruan hori, ez? Ibilbide hori egitea. Kirolean izan daiteken bezala, ez? Bai egokitzapenak jarriz edo eta inguru lagungoiak sortuz, eta hoxe da, gure ustez behintzat pertsona erdigunean jarrita. Hori izango litzake premiak asetzeko lehenengo helburua. Eta nik bigarren ideia bat ekarri nahiko nuke gaur hausnarketa honetara, eta komentatu dugu, ez, nola halako kohesio eduki bat dela batez ere eragile publikoetan, eta guk bide horretan, esperientzia horretan askotan entzuten dugu, egiten dezuten lana, zuei esker, ardura guztiona da, eta batez ere eragile publikoetatik ardura bertan dago. Elkarteak tresna bat gea, ez? Hirugarren sektoreko elkarteak nolabait helburu horiek betetzeko, bidean egon gaitezken tresnak izan behar dugu, eta bide hori errazten dugunak. Baina ardura ez da gurea elkarteena bakarrik. Guk ardura posketatxo bat eduki dezakegu, baina eragile publikoen ardura da eta ardura guztiona da, ez? Orduan, nik uste hor,
indarrein bardala. Eta nola 2 minutuko interbentzioa zan eta ja dagoeneko pasadan, hoxe, nik elkarte guztiei eskerrak eman zen denon artean, titulak esaten duen bezala, eskubide horiek bermatzeko josten, ehuntzen eta egunero lan egiten dugula, eta hoxe, eskerrik asko. Vale. Bueno, hemen arkaitz, aprobetxatuko dut esateko virtualki ari garen arren txalo bero virtualak zuretzat, Peio. Berto, mila esker, lan bikaina, eskerrik asko, mezu pilo bat iristen ari dira, eta nik uste aipatu behar dela, Mila esker. Txaloa ez duzunez jaso, behintzat virtuala. Vale, orain hasiko bera gutxinaka txandekin. Bueno, kaixo, egun hon, Bueno, lehenengo eta behin eskertzea bai Biziposari eta bai zuri Peio lan honen emaitzak. Bueno, gure elkartetik, gure zeinak elkartetik gainera jasota ikusten ditugu gure helburuak, gure izakera eta gure sorkuntzako arrazoia eta helburua, ez? Jardunaldiko kartelak dion moduan, eskubideak jaso, josi eta bete. Hori da, orain dela 10 urte egiten hasi ginena, eta hortan jarraitzen dugu. Badakizuenez, gure zeinak elkartea sortu zen, pixka bat gaixotasun arraroen inguruan, hau da, herrian eta gure inguruan gaixotasun arraro bat jota zeuden ume eta bere familiei laguntzeko, eta hortan ari gara. Asegabeko premiak asetzen edo behintzat, asetzen laguntzen hortan ari gara. Eta zuk ondo jorratu dozu, eta ondo zehaztu dozu, sarritan hori eskubide moduan agian ez daudela jasota, baina premia batzuk daudela, ez? Eta gainera, gaur egun, hau COVID-19 honen inguruan eta gizarte osoa bizi dugun egoera honen aurrean, begibistan gelditu da osasun arazoren bat duenak askoz ere arrisku handiago duela, gure elkarteko neskamutil guztiak zeharo itxita daude eta ez dakigun noiz atera ahal izango diren kalera, ez? Ordan, eta osasun eremuetatik egoera honen aurrean, ez dauka lehentasunik, ez? Ordan, horregaitik da hain garrantzitsua, kasu honetan gure elkartea, baina ez da bakarra, ez? Eta elkarte gaixotasun arraroen inguruan dauden elkarte guztiak, ez? Osasun egoera hauek oso gitxienekoak direnez, inork ez die erreparatzen, inork ez du jartzen pixka bat hor bere indarra edo bere fokoa, ez? Ikusteko ze egoeratan dauden, zer egin beharko genuken, ez? Protokoloak ez daude argi, egin beharrak ere ez. Orduan, zentzu horretan, ez dugu jokatzen berdintasunean beste edozein gizakiarekin. Eta hori da, hain zuzen ere, aldarrikatzen duguna, ez? Eta zuk oso ondo jaso dozu, aldarrikapen horiek eta eskubide horiek nolabait lortu beharrekoak direla, ez? Egia esan, ederto jaso dozu pixka bat gure elkartearen egoera eta gure elkartearen premia eta gure elkartea eta elkarte hauen behar izana. Eta hortan konfirmatzen dugu geure zera, ez? Eta premiazkoak gara, ezinbestekoak gara momentu honetan. Ea egunen batean ez den behar alako elkarte bat, ez? Baina oraindik ere bide luzea dugula uste dugu, eta, bide luze horretan bakarrik ez joatea oso garrantzitsua da. Eta hor azpimarratu nahi nuke guretzako biziposak duen garrantzia. Ez gaudelako bakarrik, ez? Eta biziposak nolabait ematen digun laguntza edo behintzat esparru hori asetzen duelako, ez? Eta horregaitik eskerrak bai zuri eta bai biziposako guztioi gure eskerrik beroena eta aurrera, jotake.
Bai, lehenengo eta behin eskerrik asko Peio eta eskerrik asko Biziposako elkarte eta eragile guztioi. Ni Eli Dominguez naiz, Dankan elkarteko koordinatzaile. Dankan elkartea Senegaldaren eta Euskaldunen arteko kulturartekotasunean dabilanian eta baita garapenerako lankidetzan. Eta, ni nahiko notuan heldu Peiok aipatutako komunitatea sortzearen behar horretaz, ez? Afrikan familian bizi dira, komunitatean, eta bertan daren balore nagusia dira elkar laguntza, elkar errespetua eta besteekiko begirune hori, ez? Gainera Senegal, Terangaren herria bezala ezagutzen da, herri abegitsua, kanpokoari harrera ona itxenotzen herrisa. Orduan, Senegaldarrak gure bezalako gizarte individualista batera heltzen dienean, izugarrizko talka kulturala bizitzen da, bez? Oso gogorra egiten zaie, harrera falta hori, gure ostasuna esan aldana, ez? Era berian gure gizartean txikitatik eta eskola mailan saiatzen da norberaren autonomia garatzen. Eta askotan, autonomoak gara, ez? Baina, aldi berian, igual askotan konfunditzen dugu, ez? Autosufizientzia, bestekiko independentzia, autonomia hori, norberak bere kabuzin beharreko zerbait dela, ez? Eta nik uste dut hor errotuta gaudela, ez? Interdependientea gara, dana daukagu bestien biharra, eta nik uste dut dana jobia dugula, ez? Komunitate bat sortzera, guztion biharrak, guztion ezagugarrixak, guztion gaitxik ezagunak dienak eta errespetatzen dienak eta kontuan hartzen dienak, ez? Eta azkenean olako komunitate bat sortzen badugu, guztiok aske eta libre eta onartua sentitzen garen hori, hola lortuko dugu guztiontzako lortu beharreko biziposa hori, ez? Egunon, Mikel Agirrezabala Ezkurdia, ikasiko kidea, eta gogondet, astelen baten, talde eragileko bileran ginela ideia hau nola sortu zen, lan hau itekoa. Azkenen bizipoza osatzen duten elkarteen behar eta eskubide urraketen azterketa bat iteana. Eta nola ez, Jose Maria Uzmendide bertan zan, da beak hartu zuen ardura Jose Garmendia Unibertsitateko irakasleakin hitzeitekoa eta guzti hau nola ingo genuen marrazten hasteko ardura hori, ez? Eta bakizu nolakoa gendun. Urrun geunen ikasiko bulegon bertan ginean eta gu kontuatzeago deituta zeon, itzein da zeuden, elementun omentzan handoainen, eta holaxe hasi zen guztia, ez? Eta lan bikaina Peio, zorionak, eta Jose Garmendiaie eskerrak. Eta gaurkoa nik uste omenaldi dela Jose Mariri, eta seguro gozatzen da ameste nahi dela, ez? Bizipoza egitasmoa nik bagenekigun hor bazala, baina oentxe ezautuet, kurtso hontan izan da zuzenen ezautzekoa. Gure talden gure aldetik bi egitasmo bat einik egon behar dugu eta helburukin bat gatoz. Eta ikasik hezkuntza du ardaz, beti de eskola herritarra eta herri hezitzaileek jomuan jarrita, gutzako komunitateak ezten dulako eta heziketa hori hartu eman eta zuek aipatzen zuen moduz josiz joan behar deulako, ez? Hortako bizipoza egitasmoa inklusioan, erabateko inklusioan biden beharrezko tresna ikuste dugu. Ikuste hor aidiala sortzen bizipozati oso material interesgarrik hezkuntza formala eta informalan artean hartu eman horiek egoteko. Elkarte aurre eta familia hauek transmititzen dituzten balore hauek heziketa mailan aberastuta eziteu. Hori garbi dago eta gu nahi den gizarte hori eraikitzeko beharrezkoa ikuste dugu. Eta hezkuntza komunitateantzako beharrezko tresna da. Eta erabateko inklusioan biden Peiokor gako batzuk eman ditu, heziketa formalak
COVID honekin bai, aipatu da, ez? Behar berezi dituzten haur hauek nola dauden, nola bizitzen dituzten, eta ikasiti bizipozakin elkarlanen elkarte eta eragile guztikin, hortan jardungo deula, erabateko inklusioa eta gizarte hobe baten bila, ez? Eskerrik asko. Mila esker, parte hartzen izaten guztioi, Peioi zure lanagatik. Eider Loketegi naiz eta nik Aspaniz elkarten izenen itzein nahi dut. Aspaniz elkartea da Espainiako edota Ahosabaiko fisura duten ume eta bere familien arten osatzen dugun elkarte bat. Eta, bere ibilbidea ja nahiko luzea duen arren, 80. hamarkadatik martxan dagoen elkarte bada, azken urte hauetan bizipozak eskaini dizkigun baliabidek eta informazioa zabaltzeko erraztasun horiek aipatu nahiko nituzkenik. Gure elkartearen helburukin bateik edulako, helburutako batekin, eta hoxe da zuzen ere gure izatearen, gure elkarte izatearen difusioan lanak nola xamurtze dizkigu. Guk ezingo genulako bizipoza gabe difusio maila horretara iritsi. Izan ere, hau edo Espainiako fisura honekin, patologia honekin jaiotzen dienen portzentaia nahiko altu da. 8 gutxi gorabehera ume bat jaiotze da. Eta hala ere, gaixotasunaren lehen oztopoa, gaixotasuna beraren ezagutza falta da. Eta bizipozak, kasu honetan guri partikularki eta ikuste dugu ezta, orokorren talde guzti eskaintzen diguna dela, hain zuzen ere, horixe, izugarrizko erakusleio bat, nun gure elkartea eta beren beharrak gizarten kokatzen ahalbidetzen ditu. Eta gaina, bizipoza, hain anitza izanik bere osagaietan, ezta? Guztion gabezik eta guztion ekintzak helburu amankomun batekin jorratzen ditu. Eta horrek, gure elkarte txikitasun horri, honditasuna eta izugarrizko indarra ematen dizkio. Eta horregatik, aprobetxatu nahi dugu eta aprobetxatze dugu, gure umeen osasunaren ongizatea eta Euskal Herritar guztion eskubide berdinen aldarrian bat egiteko. Gure kasun, profesionalen eskaintzan eta laguntza ekonomikoetan ezberdintasun handi baita, jaiotako probintzien arabera, eta horrek umeen garapenen eta familien egunerokotasunen eragin handi dauke. Hoxe, bukatzeko beste ite bizipozakin bat egiteko dugu nola ez, eta jardunaldi honen izenburu dion bezala gure umeen eskubideek jasoko ditugu eta bidek josiz helburu betetzen jarraituko dugu. Mila esker denoi. Eskerrik asko Peio, egia esan zure lanean botatzen direnak, ez? Seguruna denok badakizkigu, ez? Edo bagenekizkien asko eta asko, horre aipatzen diren gako gehiena, baina horrela idatzita eta landuta jasotzeak eta hola egituratuta eskertzen da pila, lanerako tresna bada. Eskerrik asko benetan. Hezkuntza eskubidea, unibertsala dela esaten dugu, baina jabaitzen gara, egun Nekane Artola naiz, barkatu, ikastolen elkarteko ordezkaria bizipozaren taldera gilean. Eta esaten nun bezala, hezkuntza eskubidea unibertsala da, hezkuntzarako eskubidea, baina jabetzen gara egun utxunez eta oztopoz beteta dagoela eskubide horren asetzea. Tokian toki eta eragile desberdinok egiten ditugun ahaleginak ukatu gabe, arraza, gaitasun, egoera sozioekonomiko, genero, hizkuntza eta barrengatik segregatzen duten sistemak ditugu gurean, bai? Eta Peiok egindako lanean ondorioztatzen den bezala, gure hezkuntza sistemak, bai Ipar Euskal Herrikoa zein Hego Euskal Herrikoa,
selektiboak eta emaitzetan oinarritutakoak dira. Eta ondorioz, zailtasun gehien dituzten ikasleentzat, trabak areagotu egiten direla ikusten dugu, ez. Eta gainera, pandemia egoera honek, hemen aipatu da uste dut, ageriago utzi ditu gabezi hoe denak. Gure ustez, irtenbide egokiena Euskal Herrirako hezkuntza sistema propio bat eraikitzen hastea da. Hemendik bertatik eraikitakoa, gure jendartearen erronkei, kezkei eta arazoei modu kolektibo batean erantzungo diona eta Euskal Herri justuago bat izango duena helburu. Ikaslea erdigunean jarriz, kolektibo guztien beharrei erantzungo diona, ekinbide komunitarioa eta zaintza kolektibo hezitzailea oinarri izango duena eta ondorioz aukera berdintasuna bermatu beharko lukeena. Badakigu horretarako transizioa beharko dela, baina gure eraiki bitarteko transizio horretan nik uste dut eragileok eta administrazioak arduraz eta erantzukizunez jokatzea dagokigula. Konpromisoak hartuz alde batetik eta baliabideak bermatuz. Nik uste dut binda berriz aipatzen den ideia badala, baliabideena. Egia da, biziposak ematen dizkigun tresnak beharrezkoak direla eta eskertzen direla, baina ez da nahikoa. Eta biziposak amesten dugunez, koloretako mundu hori irudikatzen laguntzen badigu ere, eragileoi dagokigu mundu horrek gure ikastetxetan toki esklusiboa izan dezan konpromisoa hartzea. Bea Zeber naizen elkartekoa, eta eskerrak emon Peiori paperean jartzeatik askotan eginda genuen hausnarketa hura, laburtzeatik eta zabaltzeko bidea emoteagatik. Eta guk naizen elkartetik ikusten duguna, baietz alde batetik legeen beharra daukagula gure aurren eskubideak bermatzeko, babesa ematen digutelako. Eta aurren transexualitatearen kasuan gainera, leku batetik bestera, Eiderrek aipatu duen bezala ere, ezberdintasun handiak daude. Hortaz, aurrek eskubide ezberdinak dituzte Bordelen edo Bilbon bizi badira, ez? Frantziako estatuan ez dago transexualitate legerik, hemen Nafarroan badago bat, Euskal Autonomia Erkidegoa badago beste bat, estatu mailan ez dago translegerik eta beraz eskubide batzuk ere hor adibidez izena eta sexu aipamena aldatzeko eskubidea ez dago bermatuta, beraz legeen beharra badaukagu zenbait eskubide babesteko, baina legeak ez dira berez sortzen. Eta hor elkarteen lana da, lege horiek bultzatzea eta horiek sor daitezen borrokatzea, eta hau da lan erraza, ze alderdi politikoekin negoziatzea zaila izaten da. Interesak daude tartean eta lan nekagarria da, eta alderdi politikoek gogo gehiago ala gutxiago jarriko dute baldin eta gizartearen presioa sentitzen badute. Hortaz, gaia gizarteratzearen garrantzia, ez? Gero behin legea lortuta lege horren garapena lortu behar da. Hau da, legeak esan dezake ikastetxetan aurren identitatea respetatuko dela, baina ez baldin badago inolako neurririk edo protokolorik garatuta, ez da baliabiderik ere, lege hori seguruenik ezin izango da aplikatu. Honek ere lan handia suposatzen du elkarteen aldetik, ez? Gure kasuan protokoloak geuk egin genituen eta idatzita eman dizkiegu sail ezberdinei, bai Euskal Autonomia Erkidegoan eta bai Nafarroan, eta Frantziako iparraldean, zenbait ikastetxeetan kasuak ditugunean, ikastetxe horietan, eta gero, bai hezkuntza arloan, gizarte arloan eta osasun arloan, baina beste kontu bat da, esparru bakoitzan zenbateraino onartu dituzten edo kasu egin diguten, ez? Oraindik ere, borroka gogorra dugu zenbait arlotan. Eta legea lortu eta garatu ustean, ezagutarazi behar da, ez? Legeek badute funtzio pedagogikoa, baina ezagutu behar dira. Eta berriz ere, elkarteen lana izan ohi da legea ezagutaraztea eta betearaztea. Izan ditugu bete nahi ez eta salatu behar izan ditugun kasuak, ez? Dena den argi daukagu legea beharrezkoa bada ere, ez duela ezertarako balio errealitatea gizarteratzen ez bada. Horregatik hasieratik gure esfortzu gehienak gure haurrak existitzen direla aldarrikatzean jarri ditugu. Aurtengo maiatzaren 17an LGTB-fobiaren aurkako egunean erabili dugun leloa ikusten nauzula ikusi nahi dut izan da, Ekaitz Goikoetxeak oparituta.
Eta lan honetan, gizartearatze lan honetan oso garrantzitsua da komunikabide laguntza, aipatzen ez bagaituzte ez garelako existitzen, izenik ez duena ez da. Eta baita erakunde zein elkarteen babesa, itxaldiak, formazioak eta abar antolatzeko, guraso elkarteak, bestelako erakunde eta elkarte batzuek. Horrela gure errealitatearen inguruko ezagutza zabaltzen dugulako. Eta ezin ditugu ahaztu gizabanakoek osatutako sareak, ez? Ahoz-aho transexualitatea zabaltzen laguntzen dizkiguten pertsona. Horien guztien bultzada. Zentzu honetan, ezagutu behar gaituztela uste dugu, eta horregatik gure familiei ere eskertu behar diegu aurpegia eman izana, ez? Ezagutuz gero, empatia sortzen delako, eta hori da jarrera positiboa sortzeko modurik onena. Izan ere, legea eta ezagutza ez dira nahikoak jarrera egokirik ez badago. Legerik gabe eta ezagutzearik gabe ere, jarrera ona bada oso erraza bihurtzen delako dena. Hori izango litzateke konklusioa. Eskerrik asko. Mila esker denoi, ez? Elkarrekin eta ahots guztiak entzun da, aurrera begirako indarra, hartzen dugu bai denok. Eta, gaur esan bezala online ez hitzartu duzuten guztiok, baina jende gehiago ere bagaude elkarrekin, orduan tartetxo bat irekiko dugu, hori, nahi dezuten edonork, txat bidez, mesedez, txatean idatzi zuen galdera, eta, pei hori edo parte hartu duten elkarte edo gizarte eragilei zuen galdera edo zuen hausnarketa luzateko. Así que, zuena da, txat bidezko eta. Luismak dio, ikerketa honen ondoren beste pausoren bat emateko asmoa dago? Nire bizipozan kasun, baina nire kasuan bai izango litzakela ez dakit urrengo urten edo aurrerago, baina bai azken puntutan hezkuntza solidaritatea eta bai pixkat hezkuntza eta demokrazian ingurun ikerketan bat itea edo inkluso doktoretza egitea ez. Ez dakit nahi izango litzaken, bestela lana ere egin beharko ez, baina Esan ere. Hori lana da, bai. Ez, nire asmoa berez doktoretza egitea da, baina ez dakit nahi zingo deten eta bai badakit nire gaia edo hezkuntza izango dela eta hezkuntza eta bai gizarte justuago batera edo bideratutako hezkuntza izango dela. Pixkat azkeneko ekarpenarekin asko sakontzeko aukera izan ez deten horrekin lotutakoa. Irene idazten ari da, baina ez dakit galdera den, kengo dugu pixka. Eta, idazten ari omentzate berriro ere, eta, eranstearren bizipozarekin, ez, Pellok hemen bide horri bat markatu du, baina, gero esan bezala, jardunaldia izteko ere bai, Jose Maria Agirretxek ere hartuko du hitza, taldera egitikan, eta pixkat konklusio hauek konpartitu. Irene dio, zure ikerketa azaldu ondoren, zerekin geratzen zara? Pixka ezagutu detenakin ez, eukideta aukera kasi bizipozako elkarte guztien informazioa jasotzeko. Asko eta asko ezagutze ez nitunak eta asko eta asko ikusteko aukera ematez diguten gaiak ez. Ez bakarrik gizarteak, sino damakigun bizitzak informatzen gala, informazio gehiagi daukagula eta informazio importantea benetan eta pertsonetan eragiten duna igual etzaigula iatzen edo ez digutela ibistarazten. Eta gero bai izan da aukera bat gizarteakin pixka bat konparatiba bat iteko eta gizartean bai elkarte daukaten garrantzioi askotan igortzen ez digutena ez, beti ematen du legeen eta politikoen baitan dagoela ongizateana, eta orain ikusten da, bai COVID-an asunto honekin, eta nik kasu honetan bizipoza ikertu eta gero ikusten dut, zenbat eragile dauden
gobernuetatik eta estatuetatik haratago bai gure familian inguruko eta gizarte osoan eta nire ongizatea bermatzen dutena eta horrekin gehatuko nintzake. Vale, beste galdera bat kizkitzak, eskerrik asko denoi, nola egin erakundeak eta gizarteak aurrek behar duten lehentasun hori ikusi dezaten? Galdera zaila. Ez dakit, leheno nik gehatuko nintzen pixka bat erdialdera edo pixka bukaera aldera esan deten horrekin ez. Aurreke bai izan behar dute diskursoen o gizarte ekintzan o ekimenen bai erreivindikazioen ardatzetako bat, azkenen batzuetan bai ez zaie ematen ikustarazteko aukera bai, behaiek ez daukaterako igual duek izan dezaketen aukera berdina espresatzeko ez, eta holako elkarteak bai ezinbestekoak direla hori azaleratzeko eta gizarteratzeko. Naizeneko bideak ez naiz goatzen duen izan. Beak esaten zuen zer garrantzitsua den horiek azaleratzea eta legea bai importantea diala, baina gizartean presio bat eragitea. Gizartean presio bat eragin behar da elkarte denen partetik, kasu honetan bizipozan dauden elkarteak batuta eta bai beste ekintza sozial edo beste reivindikazioekin nik uste dut batuta. Azken finean pentsatzen dut funtsean lantzen diren gaiak orokorki hartuta noski berdinak edo berdintxua direla, izan justiziari lotuta, eskubideei, berdintasunari, inklusioari, finanziazio edo pentsio duin batzuei edo gutxi aipatu ez duten alderdi bati, hizkuntzaren alderdiai ez, euskerari, lanean zehar landu dutena. Eta ekimen guztiak bat direko garaia bada eta diskurso potente bat ateratzeko eskubide guztiak bermatuak izango direnak eta persona guzti realitate justu baten bizitzera eramango dituna. Gero hortik egiten den lanaia ez dakit, batzutan esan behar ez dakit. Vale, Luismak beste galdera bat botatzen du. Suposatzen dut ikerketa hau zure gradu amaierako lana izan dela. Pedagogia fakultatean emaitza hauen berri izango dute, baina graduko kurrikulumean gai honen inguruan zerbait txertatzeko asmorik dute? Pedagogoen formazioan garrantzitsua litzatekelako. Bueno, bai, nire master bukaerako lana da. Hau bukatzeakoan, ez dakit kurrikulumean txertatuko duten, egitena da gai hauek ematen direla, gutxinez masterrean eman genuen ekintza sozialeko hirugarren sektorearekin lotutako gai bat. Nahiko azkarra eta igual momentu batzutan eski ezin da dena landu, baina bai nik uste ez dakit txertatuko duten, ezin dizu dut esan, baina nik uste transcendentea da, importantea daula horrelako gaiek toki eukitzea. Are gehiago ez dakit gai hauek pedagogian edo nik uste gizarte hezkuntzan gehiago txertatuta dela, baina ez dakit zenbateko lekua hartzen duten gaur egun. Ni magisteritza egin dut, eta UESI nindun eta egia esan UESI zeako parteide da, bizipozako parteide, eta aztu zait esate, baina hezkuntzaren alderdi hortan, bizipoza baditu hola hezkuntzakin lotura duten sozioak edo bazkideak, digara, nekane ikusi dugu, ikastolen elkartea, Mondragon Unibertsitateko UESI fakultatea esaterako, EHUn ere eragina izan du, ikusi dugu gaur, elkar materiala egiten duna eta ikasi bera. Eta nik uste horiek erraminta potente izan daitezkela hezkuntza kurrikulumetan eta
gutxienez temarioan sartzeko, ez? Horiekin eraginda eta azkenen ez dira voluntarioa bakarrik, bazkideak ere badira eta denekin izan behar da elkarrera ginoi, eta ez dakit erantzuten dizuten bizma. Vale, printzipioz idazten ari dira... Baitu. Zaira. Askotan, elkarteek egunerokotasuneko eskuartzeetan jartzen ditugu gure indarrak, ikerketa arloa alboetan utziz. Nola sustatu? Zer nolako estrategia topatu edo garatu ahalko genuke elkarteek gure indarrak batu eta bat baino gehiagori interesatzen zaion ikerketa bat bultzatzeko? Hau da, gure interesak inbrikatu eta elkarrekin ikertzeko? Ikerketak epe luzerako estrategia bezala oso baliogarriak izan daitezkelako denontzat. Bai, bueno, kontuan izan behar da ikerketa, elkarte asko dira ikerketa bultzatzen dituztenak eta galdete egiten ikusi dut. Batik bat gaixotasun arraroekin, gaixotasun arraro deitzen digunekin lan egiten dutenak. Baina, bueno, bai, kontu izan behar dugu bai espezifikoak lantzeko ez ikerketak bultzatze edo horrelako ikerketa bat pixka bat elkarteen funtzionamentuakin eta gizartearekin batuta dian, ez? Claro, norbaitek gaixotasun konkretu bat aztertu nahi badu horri zen da gaia bilatzeko ez zaio beste alternatiba hori gehatuko espezifikoki hori aztertzea baino. Horrela, gure kasuan egin duen ikerketa bezalakoa. Bueno, nik ustean dut horrelako ikerketa bali izaten dutela eta izan dutela gaur ikusi den bezala elkarte asko parte hartzeko eta elkarte asko indarra batuta pixka bat zentzu komun bat bilatzeko, ez? Baina noski, kontu dintzen behar da ikerketa hau motza izan dela eta eske horri ikerketa alden ni nahi zaritu master bat dintzen. Baina ikerketa mota ezberdina daude, hau interpretatiboa zen, interpretazio bat dintzen. Baina gero bai dago ekintzara bideratutako ikerketa ekintza daude, non ikertzen den igual adibidez gisa jarri dezagun, bizipozan zehazten dira aldaketa batzuk edo egin behar diren egitate batzuk, ekintza batzuk, eta ekintza horiek egiten dira, baloratzen dira, eta kituzten emaitzen arabera beste ekintza bat egiten da, eta horrela, zirkulu handi joa, azaletik esan da. Ez dakit ikerketa bakoitza bultzatzeko noski. Adituen laguntza unibertsitatei eta instituzioei horrela presioa eginda, bekak eman ditzaten igual, bizipoza bezalako gaiak aztertzeko eta hain garrantzitsua diren gaiak aztertzeko nik uste importante izan daitekela presio hori ez, eta unibertsitatera juta. Hoxe Maria Otmendik eta Leirek intzuten bezala, ze unibertsitatea dira gaur egun gehien ikertzen dutenak ez, unibertsitateetan lan egiten duten ideak. Hori indarrak batu ikerketa bertan batzea, ikertuak zuek zaten eta partaideak zuek zaten hor ondo legoki. Oso ondo. Ondo ikusten badezute, bukaerari hasiera emango diogu, horretarako Jose Maria Agirretxe izango dugu bertan, eta esan bezala gero alaia. Beraz? Bueno, kaixo denak eman zeate, halako jardunaldien bukaeran, nola izaten duten alaia nahi izaten dela, askotan paidazoa jartzen gaituzte. Baina alaia nola izango den, nire ondoren, bukaeran alaia emateko, nik hausnarketa moduan, pello, esan bizipoza osatzen dugun elkarte guztiak, aurren behar bereziak edo eta eskubideak asetu gabe, bete gabe dauden aurrak, familiak, lagunak,
pizkat osatzen dituzte elkarteak, eta bizipoza elkartea da, ez? Eta hortan ari gara lanean lelo batekin munduak guztiontzat beharko nuke, ez? Jo, eta munduari erreparatzen badiogu, pues egia esan, pizkat zuri biltzez esan genezak ere ikusten dugula askotan mundua, ez? Zuk esan dezu, eta asko gustatu zait, igual pertsonok, jaiotzen garenetik eta aukeratu egin ez ditugun ezaugarriengatik izan daiteke hemen jaiotzea edo jaiotzea, edo azalaren kolore bat edo beste izatea, edo genital batzuekin jaiotzea edo beste batzuekin, edo gaixotasun batekin jaiotzea, edo izatea sindrome bat, edo beste bat faktorengatik dagoeneko ezaugarri batzuk ezartzen zaizkigu. Eta horiekin batera estereotipo batzuk eta heziketa bat edo bestea, ez? Eta hor generoan ikusten dugu adibidez, ez? Hau neska da, hau mutila da, eta ja hor heziketa bat dago eta ezaugarri batzuk, ez? Eta hori dela eta jaiotzatik bertatik askotan ezartzen zaizkigun estereotipo horiengandik hor etortzen zaizkigu arrakalak, sortzen zaizkigu betegabeko eskubideak, sortzen zaizkigu behar bereziak, ez? Eta orduan oso importantea da pizkat egiten nahi da lan guztia, eta hori munduari begira jarriko bagina, aste honetan bertan ikusi dugu nola pertsona bat beltza izateagatik hil egin duten Estatu Batuetan, eta legea ordezkatzen duen pertsona baten aldetik, ez? Bere azalaren koloreagatik. Ikusten dugu munduan ere bai haien nortasun afektibo sexualengatik, ez? Bizipen horiengatik nolatan hamarnaka estadotan debekatuta dago, askatasunez bizi ahal izatea eta gainera zigortuta dago, eta kasu batzuetan heriotzarekin. Zer esango dugu gaixotasunez edo sindrometaz munduan. Egunero milaka haur hiltzen denean gozez, ez munduan, ez? Eta pizkat harago joanez ikusten dugu gerrak daudela nonahi, okupazioak, hesiak, etorkinak itsasoan galduta, eta fobiak eta bestelakoak, ez? Hora mundu itxusiari daukago eta bestelakoak koloretakoa nahi dugu, ez da? Eta hortan ari gara lanean, gure kasuan Euskal Herritik. Eta Euskal Herrian ere ez dugu aukeratugu bertan jaiotzea, zoriak ekarri ditu honea, eta gure lurraldean, toki askotan, baino hobeto gaude gauza askotan, igual eskubideen arloan, bizi baldintza arloan, bitartekoak eta barrak, ez? Eta horretaz gain gure herrian ere egia esan badagoela auzolanarekiko jarrera hori, jarrera komunitari hori, voluntari izateko jende asko prest dagoena, eta horrek ekarri du ere sensibilidade bat eta beak esan duen bezala legeetan ere igual aurrago gaude beste objektibo batzutan baino, eta sensibilidadean. Baina hala ere, eta aipatzen genuen Galeano, eta Galeanok esaten zuen utopiak han daudela, hortz mugan, utopien bila joan behar dugula, baina hurbildu ala utopia ere aldeintzen joaten zaigula, ez? Eta importantena da bidea egitea, pausoak ematea. Eta nik uste, bizipozan pausoak ematen ditugula eta eman ala, sortuko diala berri bere utopia berriak, ez? Orduan, Euskal Herrian ere, esan dugu, igual bizi baldintzak hobeak direla toki askotan baina hemen gure herrian ere arrakala handia dauzkagu, pobrezia daukagu gure artean, eta dauzkagu behar bereziak eta eskubideak bete gabe daudenak eta horregatik sortzen dira elkarteak. Hortan gaude bizipozak, elkarteak elkarrekin informatzen, sensibilizatzen eta aldarrikatzen, ez? Eta hor Luisma esaten zenun nola aldarrikepenari tokia eman. Hau pauso bat izan da, zuk egin duzun ikerketa, eskerrik asko Peio. Pauso bat da, bizipozarentzat lelo handietaz gain aurrerago joan eta ezagutu elkarte bakoitzak ze beharra ditun, ze eskubide zehatzak ditun, txikiak, ertainak, handiak, mapa bat osatu eta aurrera begira, agian, norabide bat, eta hasi, zuk esan duzun beste ideia batekin, ez? Zentralidadea ematea, inklusioari, baiasok esaten dugu, haur, herri, irri, publika nahi dugula Euskal Herrian, ez? Euskal Herri publika hori. Eta mundua zaitu gara hitz egiten, eta munduan ere,
egunero desartzen dira kulturak eta hizkuntzak. Eta hori ere galera handi bat da, inklusioaren kontra joana, eta geu horregatik ari da euskaratik ere empatia bat sentitzen delako, geure hizkuntzan bezala, geure herrian bezala, txikiak direnekiko, bazterrekoak direnekiko, eta denon artean, zuk aipatzen zuen bezala, zentralidade bat eman behar dugu inklusioari eta agendetan sartu. Horregatik, mikrodokumentalak aurkeztu zituen pandemia urtetik hasita bizipozak, aurten abestiak sortzen hasiko gara elkartentzat, bideoklipa sortzen elkartentzat, 3 urte iranduko duen proiektu batetan, 30 abestitik gora eta bideoklipa egingo ditugu, informatzeko, sensibilizatzeko, hezkuntza mundurako nerabe gazteentzat haurrentzako material bat eskaintzeko pizkat bide horretan, baina baita ere elkar hartuta hainbatko du lana, unibertsitateekin aipatu duzue, herri eragileekin, administrazioarekin, deno batera, zentralidade eman eta pausoak eman, behar berezi eta eskubide hauek betetzen joan daitezen. Eta Euskal Herria izan dadin, Euskal Herri Errepublika inklusibo hori munduari ere hori aportatuko diona. Eta Eli, zuk esan duzu, Senegaldik eta Afrikatik eta beste herrietatik asko daukagula ikasteko eta jasotzeko, eta hala da, eta ni uste hartu eman horretan egin behar dugu lan. Emanez, jasoz, ikasiz, eta hemen jartzen duen bezala, jasoz, josiz, eta betez, elkarrekin bizipozez. Animo, denoi, eskerrik asko, ari gara, utopiak betez, pausoak emanez, peio, eta horrein bai, bukaera alaiarekin eta geure euskal kulturatik eta bertsolaritzatik. Alaia, opazu. Mamitxu joan da jardunaldia, espero nuen gizara, beraz keinu bat eskoletara, ta administraziotara, desio dugun garapen motak, pertsonan du begirada, eskubideak gureak, direlako trabak traba, ta bizipoza, ez da bizipoz, denona ez baldin bada. Inklusiboki ez ziliteke, eragoxo eta librean, erreparatuz gure ondoan, daukagun adiskidean, beti baitago altxor eder bat, denon alde sensiblean, beraz sinesten jarrai dezagun, balioan ta idean, errealitate berrien bila, utopiara bidean. Ai Jose Mari muixu haundi bat, maitasunez zuretzako, zenbat ikasi dugun zurekin, bileretan tandik kanpo, bizipozako ameslarion, partetik eskerrik asko, zu oroituta gure malkoa, ez da izango hain malko, zure indarra gogoratzea, indargarria delako. Bueno, laguno, pasako da pandemia hau, eta iritsiko da laizter eguna,
herriko plazan elkartu eta elkarri musuak eta besarkadak emango dizkioguna. Haupa bizipoza eta munduak guztiontzat beharko luke, Peio. Eskerrik asko. Haupa Josemai.